Polikiago. Segi hemen aurretik globaliz adelante. Hor aurrean. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Egun hon, eta ongi etorri Azkoitiko kristau zelideok eta hemen bildu garen guztiok. Ongi etorri Otzai jauna, eta Azkoitiko udalaren ordezkaria. Pozez beterik bildu gera herriko plazan Urrategiko amaren koroazioaren 75. urte urrena ospatzea. Eliz osoaren eta Eliz barrutiaren jubilioarekin bat eginek gaur berritu nahi dugu Jesusen ama Maria, itxaropenen ama deguna. Jesusen berak ama bezala eman zigun eta hemen Urrategiko izena jarri zioten aspaldiko Azkoitiarrek. Doatzu deituko naute gaurdanin izaldi guztiek. Horregatik bildu gera hemen, herriko plazan, koroatu zuten toki berean, berriro Mariaren izena omentzeko eta otoitzean esateko Urrategiko ama, otoitz gure alde, bedeinka ezazu Azkoitiko herria, berritu kristau elkartearen fedea, sendotu hain beharrezkoa dugun itxaropena. Dichosa me llamarán todas las generaciones. En verdad, generaciones de hijos e hijas de Azkoitia han venerado
la imagen de María en su advocación de Urrategui. Le han cantado con preciosas canciones que también hoy cantaremos. Han orado ante su imagen. Le llegaron a coronar como homenaje filial. Hoy nos reúne nuevamente aquí su coronación, o mejor dicho, el amor que los creyentes de Azkoitia le tienen y le han tenido siempre a la Madre de Jesús. Agurtu dezagun bada Urrategiko ama, bere aurrean aurreskua dantzatuz. Abestu dezagun, zeru eta munduak sortzezko garbiaren amabizkuna. Zeru eta munduak. Egin dezagun otoitz. Maria, itxaropenaren ama, zu zailtasunen artean fededun izan zinen. Lagun ezaiguzu jainkoagan gure uste ona jartzen. Zuk jainkoaren hitza zure bihotzean gorde zenuen eskero, apaltasunez entzun eta ausardiaz bizitzen lagun ezaiguzu. Urrategiko ama, zure koroazioaren 75. urte mugan, gure Elizaren jubileo urtean, gure bizitzako erromizaldiaren gida izan zaitez. Gure eguneko joan eta ahaleginetan izan gure aringarri eta argi gure
ilunaldietan. Evangelioaren ama sortzez garbia, itxaropenaren ama, itxaropenaren lekuko egin gaitzazu, bake egile eta laitasun ereile, urrategiko ama Maria. Otoiz gure alde eta Azkoitiko herriaren alde, zure babesean, fedean eta bakean, zerura iritsi arte, bizia ahal izateko. Urrategiko Andre Mariaren oroimenez, eta Jesukristo gure jaunaren bitartez. Orain Eliza aldera abiatuko gara, ate nagusitik sartuko gara. Aurretik txistularia joango dira. Ondorenen umeak, ondorenen Gotzai jauna eta Paizak, atzetik korua, udaletxeko ordezkariak, korua eta gero guztia. Horrela sartuko gara izan, eta sartzen geran araberan, lore eskaintza egingo dugu, eskutan daukazuzen aurrera jozunda, anutzi, Andre Mariaren aurrean, eta horrela jarraituko.
Ospesturik indikioneta, Lumatosen atzegin bernetan, Eskaintzera zuri bihotza. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta jainko baitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedi zuekin. Eta zure Gure eukaristietan egiten dugun bezala hasieran, gaur ere barkamena eskatzen diogu jaunari, bekatariak garelako. Jesus jauna bihotzurratuak salbatzera bidalia. Erruki jauna, Jesus jauna bekatariei dei egitera etorria. Kristo erruki, Kristo erruki. Jesus jauna gure alde otoitz egiteko aitaren eskuinaldean zaituguna. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz ahaltzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Amen. Aintza zeru eta jainkoari, bakea lurrean gizonari. Zeru eta jainkoari,
eskutik, mesedez. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, emaiguzu zure zerbitzarioi gorputz arimetako osasuna. Eta Maria beti Virginia doatzua laguntzaile dugula. Atera gaitzatzu bizitza honetako ilunaldietatik eta eraman zeruko zoriona gozatzera. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Esodo liburutik. Egun haietan, etorri zen Amalek eta burruka egin zien Rafiden Israeldarrei. Moisesek honela esan zion Josueri: aukera itzazu mutilak eta zoaz Amaleken kontra burrukara. Ni bihar mendigailurrean izango naiz, makila mirari gilea eskuan dudala. Egin zuen Josuek Moisesek esana eta Amaleken kontra burrukara joan zen. Moises, Aaron eta Ur berriz mendigailurrera igo ziren. Moisesek eskuak gora zeuzkanean Israel zen irabazle, eta eskua beheratzean Amalek. Moisesen besoak nekatu ziren eta horregatik harri bat hartu eta azpian jarri zioten, eta bera gainean eseri zen. Aaronek eta Urek besoei eusten zieten, batak alde batetik eta besteak bestetik. Eta horrela, haren besoek jasoak iraun zuten iluntzeraino. Eta Josuek ezpataz ondatu zituen Amalen eta haren herria. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. San Paulo apostoloak Timoteori. Anaia maite, zaude sendo, ikasi eta sinistu duzun guztian, noregandik ikasi dituzun gogoan harturik, eta gainera umetandik ezagutzen dituzula liburu santuak. Hauek eman dezaizukete, Kristo Jesus egan sinistuz, salbamenara daraman jakinduria. Liburu santu guztiak jangoikoaren argiz eratua bai dira, eta erakusteko, egia argitzeko, zuzentzeko eta zuzentasunean ezitzeko egokia dira. Horrela, jangoikoaren gizona edozein egin behar honetarako bikai moldatua gertatzen da. Jangoikoaren aurrean agintzen dizut, eta biziak eta hilak epaitu behar dituen Jesu Kristoren aurrean, honen etorrera eta erregetzagatik. Zabal ezazu hitza, ekin, egoki denean eta ez denean. Gogor egin, estu hartu, eskatu pazientzia handiz eta erakutsi nahi ez.
Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Zutik prestatzen gera, Ebangelio Santuteko, aleluia, abestuaz. Auna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesucristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Maitza zuri Aldi hartan, Jesusek parabola hau esan zien bere ikasleei. Beti otoitz egin behar dela, eta ez dela etxi behar adieraziz. Bazen herri batean epaile bat, ez zuen ez jangoikoaren beldurrik, ez gizakien begirunerik. Herri hartan bertan bazen alargun bat ere, eta han joaten zitzaion esanez, egidazu zuzenbide nere etsaiaren aurka. Eta luzaroan ez zion kasorik egin nahi izan. Baina gero honela esan zuen berekiko, ez dut ez jangoikoaren beldurrik, ez gizakien begirunerik. Baina alargun hau aspergarri zait, eta egingo diot zuzenbide. Azkenean, begiondoko bat eman ez zaidan. Eta jaunak, hala esan zuen gainera, begira zer dion epaile okerrak. Eta jangoikoak, zaldie zuzenbide egingo, gauta egun otoitzean ari zaizkion bere aukeratuei, luzapena emango aldie. Aranik esan, berandu gabe egingo die zuzenbide. Baina gizonaren semeak datorrenean, aurkituko ote du horrelako sinisminek lurrean? Jaunak esana. eskerrak zuri, jauna. Dedikatzen dut hemendik. Egunon guztioi, edo eguerdion, ez naiz lehenengo aldia hemen, beraz ezagunak gara elkarrekin. Aurten jubileu urtea dela eta etorri nintzen, orain dela hilabete batzuk, itxaldi bat ematera, eliza honetara eta herri honetara eta baita ere, Azpeitin egon nintzen. Batzutan etorri naiz, sarritan etorri naiz ja Azpeitira. Eta pasaden urtean urrategiko baselizan edo ermitan, izan nintzen zuen jaia, Ama Virginiaren jaia ospatuz.
Beraz, etxekoa sentitzen naiz, benetan, eta beti sentitzen dut zuen abegi ona eta zuen harrera ona, beraz, gustora nago zuen artean, herri honetan. Gaur etorri naiz tramankulu guzti hauekin, zikeinu guzti hauekin, bakuloa, mitra, gotzain, peto-petoa, jantzita, zuekin egun polita eta importante hau ospatzera. Ez da edozein gauza ospatzea 75. urte hurrena. Badakigu aurten ere Eliza osoan, mundu osoan ospatzen ari garela jubileo urtea. Gure Elizbarrutian ere 75 urte bete ditugu Elizbarruti bezala. Gauza asko ospatu ziren 1950 urte horretan. Año Mariano bat zen. Mariaren kutsu horrekin ospatu zen urte hori eta gauza asko prestatu ziren urte horretan. Beste jubileu bat izan zen Elizan, eta gure Elizbarrutia hasi zen bere ibilbidea Elizbarruti bezala. Baina fedea, hemen Azkoitian eta Gipuzkoa osoan, ez dauka bakarrik 75 urte, baizik eta askoz gehiago. Maria itxaropen ama esan dugu. Urrategiko ama, itxaropen ama. Txiki-txikitatik ikasi dugu etxean zer zen itxaropena. Eta nork erakutsi zigun zer zen hori? Gure ama, gure amek erakutsi ziguten. Zer zen itxarotea. Zer zen pazientzia eukitzea. Zer zen bakea eukitzea, gauzak gaizki sentitzen ginenean, edo ilunpetan geundenean, hor zegoen gure ama. Beti esanez, lasai egon hau pasako da. Eta baita ere txiki-txikietatik, joan gara Urrategiko amari esatera zeintzuk ziren gure ametsak, gure beharrak, gure iluntasunak. Bajo el amparo de la madre de Urrategi, hemos encontrado el consuelo necesario en nuestras vidas, en las vidas de nuestras familias, y hemos encontrado motivos para seguir esperando. Como encontrábamos de niños ese consuelo de nuestra madre que nos decía cuando lo pasábamos mal o cuando veíamos las cosas oscuras, que eso también pasaría y que tengamos paciencia y paz. Nuestra madre nos daba paz y la paciencia que necesitábamos, el consuelo que necesitábamos para recuperar la alegría y seguir adelante. Horixe bera da gaur ospatzen deguna. Es lo mismo que hoy celebramos al recordar este 75 aniversario de la coronación de la Virgen de Urrategi. Que en ella, en María seguimos encontrando razones para nuestra esperanza. Y la razón más importante es que ella nos ha dado a quien es, en verdad, nuestra esperanza. Jesucristo, bera da gure itxaropena. Berarengan daukagu gure fedea, gure konfidantza. Orain dela hilabete batzuk
etorri nintzenean, gogoratzen naiz zertan hitz egin nuen ni hemen, baita ere eliza honetan. Honi buruz hitz egin nuen. Zertan datzan gure itxaropena, gure esperantza. Nuestra esperanza se basa en una confianza. En la confianza de tener puesta nuestra esperanza en las promesas que nos ha hecho Jesús. Y eso es precisamente lo que significa ser creyente. Ser creyente significa tener confianza y esperar contra toda esperanza que el Señor cumplirá y cumple sus promesas. Eta zein da promesa hori, zein da berak egin duen, eman duen hitzemana. Ni egongo naiz zuekin, beti mundua bukatu arte. Yo estaré siempre, todos los días con vosotros, hasta el fin del mundo. Y esa es la promesa que el Señor nos hace y nos ha hecho. Y en esa confianza, que es un don que hemos recibido de Dios, confiar en que esto es así, por eso tenemos esperanza, porque caminamos en esperanza. Somos peregrinos en esperanza porque tenemos esa confianza de que no caminamos solos, de que en medio de las dificultades, en medio de tantas oscuridades en nuestro mundo y en nuestra vida particular, no estamos solos. El Señor camina con nosotros. Y eso es lo que nos ha enseñado también María. María nos ha enseñado esa confianza. Por eso la llamamos Madre de la Esperanza. Pues bien, yo os invito, queridos hermanos y hermanas, queridos hijos e hijas, a que no perdamos nunca ese horizonte. Hori da gure helmuga. Esa es la meta de nuestra vida, que un día nos encontraremos cara a cara con Dios y esas oscuridades y dificultades que vemos en el camino se nos aclararán para siempre en su presencia. Y mientras vamos caminando, vamos ya de alguna manera pregustando lo que es nuestro final, nuestro destino de plenitud final. Y por eso nuestra tierra no es una tierra que no tiene sentido. Lo que vivimos ahora, en la peregrinación que hacemos en este mundo, tiene todo el sentido. Pero la hacemos siempre en confianza, en esperanza. Esperamos, pues, que el Señor, que siempre cumple sus promesas, nos acompaña en el camino todos los días hasta el fin del mundo. Y por eso no caminamos solos, caminamos con la seguridad de sabernos acompañados, aunque a veces las oscuridades y las dificultades parece como que nos nublan esta certeza. Es una certeza que atesora nuestro corazón. Doain bat da, jainkoak eman digu doainau. El Señor nos ha dado este don de poder confiar en esa promesa. Gure fedea ospatzen dugunean, Eukaristian edo horrelako jaixetan, indartzen dugu bakoitzak duen religioso esperientzia. Cuando celebramos juntos la fe, se produce el milagro de que fortalecemos la fe propia de cada uno. Este es el gran milagro que acontece cada vez que nos reunimos los hermanos y las hermanas para celebrar la Eucaristía y para celebrar la fe. Horrela indartzen da bakoitzaren fedea. Aquí, en torno al altar, fortalecemos nuestra esperanza, nuestra fe y nuestra confianza. Entzun dugu gaurko irakurgaietan,
batez ere evangelioan. Hemos escuchado en el Evangelio cómo al Señor le tenemos que seguir pidiendo, porque Él, como ese juez que aunque no sea que lo da por justicia, lo da para quitarse de en medio a aquella mujer pesada que le insistía, el Señor, que es nuestro Padre, nada menos que nuestro Padre, nos dará aquello que le pedimos. ¿Con cuánta más razón? Eso significa esperar y confiar de verdad. Saber que el Señor nos dará lo que necesitamos a su tiempo. No sabemos cuándo ni cómo, pero el Señor cumple sus promesas. Sigamos caminando, pues, en esperanza y pidiéndole lo mejor para todos nosotros y para nuestras familias y para nuestro pueblo de Azkoitia. Celebramos hoy el día del Dommun también. A lo largo de esta semana, la semana pasada os lo recordaban, ese día en el que celebramos en la Iglesia Universal la gran fiesta de la evangelización. Muchos misioneros en muchos lugares del mundo, en que todavía casi no conocen a Jesucristo, están anunciando esta misma esperanza y necesitan nuestra ayuda, nuestra oración y también nuestra colaboración para que el Evangelio siga extendiéndose y esta confianza y esta esperanza en la que nosotros creemos y tenemos fundamentada nuestra vida se expanda por otros lugares y llegue a todos los rincones de la tierra. Hay iglesias que ya se están formando, otras están muy formadas como la nuestra y otras todavía están comenzando a escuchar. En Jesús tenemos nuestra esperanza. Él nos ha prometido que estará todos los días con nosotros, siempre. También en las dificultades, también cuando las cosas nos parecen oscuras. Él está ahí siempre, todos los días, y lo estará hasta el fin de los tiempos. Eska diezaiogun jaunari gaur gure fedearen alde, gure herriko fedearen alde, Azkoitiko parrokiko kideen alde, por todos los feligreses de la parroquia, por todos los que se sienten hijos de esta madre de Urrategi, Urrategiko ama guretzat da importantea, txiki-txikidetatik izan da horrela, eta jarraituko da izaten, belaunaldiz, belaunaldi. Sigamos transmitiendo esta devoción también a nuestros hijos y a nuestros nietos. No dejemos de visitar la ermita de Urrategi, qué menos que un par de veces al año, qué menos. Y así continuaremos con nuestra tradición, fortaleceremos la esperanza también en nuestras nuevas generaciones. Horixe da gaur esan nahi nizuena. Esto era todo lo que quería hoy compartir con todos vosotros, con todas vosotras. Esta es nuestra fe y nuestra esperanza, saber que el Señor camina con nosotros y por eso nos sentimos fuertes, sentimos que a pesar de que muchas veces muchos que están lejos de todo esto, de la Iglesia y de este conocimiento de Dios, sabemos que somos privilegiados y nos sentimos fuertes al saber que somos hijos de este Padre que nos ama, que nos ha prometido caminar con nosotros siempre. Que así sea para todos nosotros, para todas nuestras familias y para todos los que amamos y queremos. Alase y Sambedi. Zutik, aitortu dezagun gure sinismena abestuaz.
Eta aita honi aurkezten dizkiogu gaur gure eskariak. Eleizaren alde, Jesusen izenean eta Andre Mariaren babesean bildurik, apala eta benetazkoa izanik, denentzat errukitzu eta errukiaren etxe izan dadin. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Azkoitiko herriaren alde, herri giro paketsua izan dezagula, eta jarrera sektarioak utxatu eta alboratu ditzagula. Jatorri, pentsakera, eta izaketa ezberdinek izan arren denen herria izan dadila, bereizkuntzarik eta bazterketarik gabe. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Gure parrokiaren alde, Jesusek eta bere evangelioak eskatzen diguten bezala, eraberritu gaitezela. Gure fedea sendotu dadila, eta herriaren erdian ausardiaz, berri honaren lekuko eta herriaren zerbitzari izan gaitezela denen onerako. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Munduan zehar itxaropenaren misiolari diren berri honaren lekuko guzien alde. Gure mundu konplexuan pakearen eta errukiaren testigu izateko espirituaren kemena falta ez zaien. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Gure herrian gehien sufritzen ari direnen alde, bereziki oroitu nahi ditugu gerra sufritzen ari diren herriak, etorkinak, adin handikoak, San Jose egoitzan bizi direnak, gaixoak, etxean zenidere mat izaienak, premian aurkitzen diren guztiak, beraiengan hurbiltzen jakin eta asmatu dezagun. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Hemen bilduta aurkitzen geran guztion alde. Zeruko jaunak, Andre Maria bitarteko dugula, apalak egin eta bete gaitzala zorionez eta pakez. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria.
Entzun jauna gure eskariak eta baita ere gure bihotzetan gordetzen ditugunak eta zu bakarrik ezagutzen dituzunak. Zurei aurkezten dizkizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Gaurko diru eskea domunen aldekoa izango da. Eskerrik asko aurrez zuen laguntzagatik. Zenideok, egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko.
Onartu arren jauna, eskaintza honekin batean zure herriaren otoitzak. Egizu zure semearen ama Maria doatzua otoitzean lagundugula, ez dadila inor gelditu bere asmo onak bete gabe, ez da bere eskaria lortu gabe ere. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotza. Haunagan dauzkagu. Ezkerra jangoiko gure jaunari. Egokita eta zuzen. Egokita bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guztiz santu, jainko al guztidun beti ereko horri. Eta zu bedeinkatzea eta gorestea, Maria beti Virginia doatzuaren egun honetan, ospatzen dugun egun honetan, berak sortu du Espiritu Santuaren egitez zure seme bakarra, eta birjintasunaren ederra galdu gabe, berak eman dio munduari betiko argia, Jesukristo gure jauna. Honen bitartez aingeruek zure handitasuna goresten dute, zerutar espiritu eta botereek zure ospea adoratzen, goiko indar eta serafin doatxuek zuri auspez agur egiten, ostasun berak baititu zerutar guztiak elkartzen. Onar ezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula, guk ere gure kantu hotzak. Santo, Santo, Santoa, diren guztien baiko jauna, Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez.
Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza data. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko izuriko dena. Egizue hau nire oroitgarri. Da sinismenaren misterioa, Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldarean, zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen ditzugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure Eliza, gaur Kristok eriotza garaitu eta bere bizi ileskorrean parte izatea eman digun eguna, igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta eleiz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna gure artetik zure gana joan zaizkigunak, bakotan nahi izaten dugu ba, asko oroitzen ditugu, etxekoak eta aurrena goratzen ditugu Antoni Urzelai eta Andres Soraluze, hauen eriotzaren aurreneko urtemugan. Eta Fernando Aizpuru eta Tomas Madina Beitia apaizak. Itziar eta Aizpa Rosario Alberdi, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Jose Iturbe. Etxaniz Urkiri sendian hildakoak. Maria Angeles Larrañaga, Maria Isabel Azkue, Nieves Berasategi, Carmen Egaña eta bere seme Javier Soraluze, Brigida Aldalur, Odriozola Aldalur sendian hildakoak, Pedro Paredero, emazte Agustin Alkorta eta seme Julen, Jesus Azkoitia eta emazte Maria Pilar Zubizarreta, Jose Zudupe eta emazte Saturnina Unanue, Pedro Aizagirre, emazte Bernarda Olaizola, eta Paco, Maria Jesus, Juan eta Julian bere seme alabak. Antonio Egibar eta seme Inazio, Miguel Alberto eta Maria Teresa Sasieta, Itziar Larrañaga, Francisco eta Jose Ibarbia, Maria Pérez, Iriondo Etxaniz sendian hildakoak, López Iriondo sendian hildakoak, Rita eta Maria Angeles Zubizarreta, Mikel Larrañaga, Rosario Orbegozo, Arenas Orbegozo sendian hildakoak, Larrañaga Epelde sendian hildakoak, Aramendi Etxaniz sendian hildakoak, Larrañaga Egino sendian hildakoak, Aranbarri Larrañaga sendian hildakoak, Manolo Villarreal, Maria eta Maite Larrañaga, Tomas Uembe, Larrañaga Zubizarreta sendian hildakoak, Arantxa Zubizarreta eta Ana Mari Zubizarreta. Hau edanak, gure etxekoak, gure senideak eta zure zerbitzariak, zure seme Jesu Kristorekin eriotzean bat egin ziren ezkero, piztueran ere berarekin bat izan daitezela. Erruki, zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Birjina Doatxoarekin,
haren senar Jose santuarekin, apostolu eta martiri santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zerreta zuzerana, santu izan bedin zure izena, etor bedin zure reinua, egin bedin zure naia, zerren bezala urrean ere, emaiguzu gaur, egun honetako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zorrunei, barkatzen diegu ezkero, ez gaitzatzontziten baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna, gaiz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta ez du aldietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Zurean Jesu erreketza, zurean uste ta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei bakea usten dizuet nire bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baizea gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Emaiozue bakea elkarri.
Hona hemen, Jainkoaren bildotza, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak, jauna, Demora
Egin dezagun otoitz. Zeruko sakramentuak harturik, zure bihotz onari arrenka eskatzen diogu jauna. Maria Virginia doatzuaren oroitzapena, pozik ospatzen dugunok, izan gaitezela haren antzera, salbamen misterioaren zerbitzari leialak. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Amaieran, eskerrak eman nahi nituzke. Alde batetik zuei guztioi. Olaketan jabetzen gera, azken batean, Kristau elkartiaren fedeak eusten gaitu, Kristau batzarrak, zuek guztiok, eskerrak bakoitzaren presentziagatik. Eskerrak eman behar ditut, ospakizun hau prestatzeko jendea lana indu. Ez da ikusten lan hori, baina lan asko egin dute. Behaiek badakite zeintzu diran, ez ditu nik izenak esango, baina eskerrak eman nahi ditut, dudarik gabe. Baina, eskerrak eman nahi, txistulari taldeari ez dago hemen, baina, osanteniori, dantza indunari, eskerrak, bihotzez, eta horrela denon artean egin dugu ospakizun hau, eskerrak, Gotzai jaunari, berriro ere, gure artean, denbora hartu dulako, gure artean egoteko, eta gure fedea suspertzeko. Eta Gotzai jaunaren on Fernandon bedinkapen hartu aurretik, abez dezaigun urrategiko amari, agur urrategiko. Primero la liturgia y después la piedad. Agur urrategiko
zuekin. Eta zure espirituarekin. Bedenka zaitzatela jainko guztiz altzuha, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak